pilotoak indiatu da, edo abertzein du norra iristeko. Zer? Bikotia gedian. Emakumeakin ateatzen dianak esateute lan atxukunagoa izaten dela, ahotsa ere bai, tonua laguntzen diela, ez dakit, ofinagoa delako, erreztago entzuteutelako. Ibilian. Automobilismoa dugu izpide gaur Ibilian, emakumezkoak ere airi baitira, kirol honetan bidea egiten, eta bide hori nolakoa izan den, eta nolakoa den hobeto jakiteko, zainetan gasolina duten bi lagun gonbidatu ditugu gurera. Hane Zapirain eta Lasne Apalantza kopilotoak dira. Arratsaldeon eskak. Arratsaldeon. Bueno, zuen hastapenak automobilismoan zango nuke bide beretik hasitakoak direla, ezta? Etxean, aitarekin, gurasoen babespean, ze oroitzapen dituzue hasieraietatik. Nik uste urte borobila da, 20 urte betekoia lehenengo karrera hartatik ez. Bai esango nuke igual zentzurtan privilegiatuk izan gala, ez talako oikona, eta etxean auki dago aukera hoi, kotxe oso honekin, eta lehiatzen punta-puntan, orduan pixkat igual, bai privilegio hortaz ohartuz. Egidan ere kasun, nire gurasok oso berandu hasi zian parte hartzen, eta etxeko karrera zan, eta ikusiz amak parte hartzezula, anaia parte hartzezula, etxeko karrera nahiko erresa zan kopiloto batek berezin behar ditun lanak oso harinak zialako, ibilbidea ezagutzezulako atxak. Orduan, opari modun izan zen, orduan ikasten egon gaina Madrilen, ostiralen iritsi nintzen, larun baten kotxean jarri, eta goxatzeko asmo hortan. Baina, boladartan kotxeak desente arazte mantzizkigun, eta etxeko karreran arazotxo bat izan genuen, eta helmugara iritsi ordez etxeko garajean amaitu genuen karrera. Orduan, amorru horrekin, justu gustatzen, sentsazio arroietan geundela, bai esan nuen, aurrengo karrera batene, nik nahi dut zure tokia ez, eta, oharkabean pixkat txandakatzen junginan etxekoak. Zure hasieran, zure lehen lasterketa gogoan daukazu? Lehen lasterketa ez, egia esanen naiz goatzen. Ni atxakin hasi nintzen, kopiloto bezala entrenatzen, oso gaztetan hasi zanei entrenatzea ematen, ze azkenin kopilotuakin ordutegia eta ukitzia bilek ordutegi berdina bazaia izatezan, ordun askotan behakin juten itzan. Noiz hasi joten itzan, nik uste 11-12 urtekin. Jamaten zian, lana banekizkin zeintzu zian. Kontua da, 16 urte arte ezintzula karreretan atea, gurasun baimenakin, baina ezintzu atea. Orduan, ondo nintzen 16 urte bete arte, zinula gogu agontatu. Bino, iritsi zian eta egia sanen ez goatzen lehenbiziko karrera. Bino, zoragarri, egia Lasnek esan duna, gurasuak orduako urte pila bat, karreretan, eta tramoak ondo izautze zitu, nik uste askotan kasoekan etziela egiten. Nik esaten, uste galdu inaizela, eta etzun ez esaten da, ni tira. Bino, eta kotxiak ere beste kotxe bat zuzian. Eta ematetzizkizuten sensazioak, ikeragarria. Zuek automobilismoa etxean bizi izan duzue, baina horretarako aukerarik izan ez duenak, nola ematen ditu lehen urratsak automobilismoan? Emakumei dagokionez esatezu, bai. Nik uste askotan familian ez bada bikote modun, edo zeharka ez bada lantokikon batekin, edo oso zaila da azkenean arlo hortako ikasketak ditun edo erlazia dakan emakume bat, pausoi emateko. Askotan hori izate, muga hori askotan hori da ez, eta garai bateko, guain pixkat informatzen da dokumentatzen atu geanian, 80. hamarkadan lehenengo pausok eman zituztenak ere, anaiak arre bai esan da izan zen, aitak ala bai esan da izan zen, orduan, zentzurtan igual zailago da iristea. Eta askoi, familien edo bikoten hasita hola. Eta normalean kopiloto? Bai. Eta hori zergaitik? Alde batetik ekonomikoki noski ez, zu piloto baldimazea beharrezko dezun kotxetikan hasita ez, kotxe bat aukitze hutsak ekonomikoki suposatzuna. Gero kotxe horre mantenimentu doikuntzakin behar bat juzu, jakintza bat. Kotxea beha eramateko, karroan, karneta, igual mugarrik bezala dia, orduan igual lehenengo pausoa ekonomikoki, arropa incluso elkarri utzi izan dugea, eta lizentzi bat nahiko asekiblea dela errexago bezala, ez? Nik uste... Zuk horian ebadakizu, zu kopiloto bezala aurkeztu zaitugu, baina zuk eserlekoa ere aldatu zenuen, eta pilotu bezala ere aritu zara. Bai, 2025 urtean, erabaki nun batzala garaia.
ja 30 urte betetzen joala, eta oain itenula, o bestela jaenula gehiago probatuko. Eta, bueno, erabaki nun, eta konitzala, eta alokairuko kotxe bat, bukie temporada guztian, eta, bueno, bai, ekonomikoki kriston esfortzu da suposatzeu. Eta gero bai ikusten zu askotan zure burua salduta. Kotxea zerbait gertatze bazaio mekanikoki edo, ez dazkezula errekurtsuak. Eozein gauza, ez dakit, eozein aberi simple, ezin dezula konpondu, eta azkenin, horrek ere bai frustrazio pixka bat ekartzeu. Eta gero bai mutilak beti gaztetan eukitzeute, ez dakit, behaien artian o kuadrilan, kotxian gehiago biltzen dira, ganberruna gehiago jeute, ez dakit, umetatik ekartzeute erreztasunoi, gidatzeko erreztasunoi, guri pixka gehiago kostatzen zaigu. Ni egia esan, gurasungatikan, danaiangatikan, txikitan ja karretan hasi ginean, eta beti gidatzeko aukera aukiet. Bino oso zaila da neska batek karneta atea arte behintzat gidatzeko aukera aukitzia. Orduan, umetan ja gidatzen jakitia, hoz jakitia ere aldia dago. Nik uste torreatik emakumei askoz gehiago kostatzen zaigula pausuoi ematia. Probatu zenuen erosoago, non? Kopiloto. Kopiloto. Bai, nik uste bai nikan piloto bezala ez dakitela, ez jakintasun handiak atela, eta aurten eukin un golpe txiki bat, eta kostienten itzan, gertatu zitzaitena, eukiko banun errekurtso gehiago, seguraski ez zitzaitela pasako. Orduan, oso guztua gidatzet, baina ez jakintasun handia dakatu hendik. Eta lasne, kopilotorako bat nola trebatzen da? Zan nahi dut, askotan ikusio izan zaituztegu ez, kuadernotxo horrekin, apunte mordo bat, sekulako abiadane aginduak ematen, prestaketa hori, urratxoiek, pilotoak helarazten ditu, kopilotoak prestatzen ditu, bien arteko lana da? Horre esango genuke ikasitan edo bazean, ez? Igual ikasi ditzakezu zure roloiek, baina gero ze sentitzen dezuna, nik uste oinarri dela, ez? Orduan, baditu funtzio batzuk, ni pixka klasika naiz gauza hauetan, eta askotan nota beak, ez? Esatea, kopilotoak bere notan liburua du. Liburu iskagu deu, baina ni beti diot notak pilotoanak diala, ez? Orduan, egida karrera aurretik hasten dela lana, zezuk araudi bat aukitzezu karrera bakoitzian, bertan jartzen du ze pauso eman behar dituzun, segun dituzun notak hartzeko, karrera eguneko ze arau bete behar dituzun, orduan, gehien bat nota hartzeoi edo entrenotako egun hortan hor bai dela, ibilbide bat da, X kilometrokin, eta zehatz mehatz berak esan dizuna, beak nola deskribatzen duen, zuk zure sistemakin, zezuk auki ditzakezu zure izkik, zure trukotxoak gero bizkorrago edo bere ritmora egokituz kantatzeko esaten deuna, baina bai beak esan dako haitezu. Eta gero aldean neurrin edo bakoitzadakan jakintzakin edo denborakin, karrera aurreko aste hortan karrera ibeira behar dian logistika lanakin, eta gero egunean gehiena oso zorrotzak izatea erlojoakin, ze azkenean ordutegi kontrol bateko akats batek lan guzti bota dezakez, zaborreta, eta gero tramoan bai kantatzen dezuna edo azkenean gustuan araberare da, ez? Bakoitzan ahotsa, entonazioa, erritmoa batzuk erabatea behar due, bestek bestea behar due, baina nik uste oinarrin daula zu lasaiotea, gustatzia, motivatuta otea, eta gai izatea gidatzen di joan pertsona gidatzeko azken batian, ez? Ez da bakarrekan abiaduran da kurba inola eman, baizik eta presioa, tramo batea presakazoa zenean, arazo bat aukidezunean, golpe batetik zato zenean konfiantza falta delako, geizkiatea eta kabratuta gaudelako, edo momentu baten gure artean ere ondalako momentu tenso bat edo horri buelta ematea, badao nota beak politiago edo kantatu edo ez, baina gauza nik uste importantegok. Nik esango nuke garrantzituna konfiantza izate dela. Ni adibidez aurten anaiakin hasi naizela, bilak, ne anaiak ez du inoiz korritu, eta bilak ginen ez genekila oso ondo nola hasi. Ni duela 14 urte, atean izan aitakin, oin ja dena aztuanekan. Eta hasi ginen, eta bilen artian, notak bai ditugu normalian alaznek esan duna, notak pilotunak izaten dira, beha markatzen du ze berdun, eta zukoi kantatzeko, baina gure kasuan adibidez, anaia eta bilon artian naituga. Eta bai horrek geho nahi lagundu izan duela pauso ematia karreran ateatzeko, ez? Eta gero bai pilototatikan pilote desberdinekin ateata ere bai asko ikasten zu. Azkenin bakotxak bere sistema azka, karretera bere ikuspuntutik esatei zuzen nahi duen, zerrez, eta asko ikasten zu. Eta niko nahi ere bai aldeten guztia
erakutsi izan duiet. Eta egia esan kaso itet. Aipatu duzue, orain 14 urte, 2 hamarkada atzera egin dituzuk alasne. Hasieraietatik gaur egunerako erradiografian emakumezkoaren presentzia asko hasi da automobilismoan? Zugarri, biderkatu inda. Niko ez, oroitzapen oidakat, batetikan erreferentek ez aukitzea ez, nik banitun automobilismoan, bat formulan, Dakarrean, gero ja maila hontan erreferente maskulinoa, banekin zein gustatzen zitzaiten, baino femeninoak, nik nekan aintzan egoni, gertutik eta gaina, guri bidea pila bat irikizigun emakume zoragarri bat, baina gida lasterketetan geundela, 3, gehienez 4, orduan ere egia da justu geundela aurrean lehiatzen kotxe punterotan, horreke nik uste zer esana dakala, baino ginean nahiko isolatuak bakoitza eta etzeonez alkarrekiko ezakit harreman bat. Eta bapatian bani 2000an itzuli nintzen, 2012tiko geira inun hor geldialdi bat, zebai lehenengo aurra ukita gero itzuli nintzen, baino bigarrenakin jautzi nun. Eta bapatian 12 neska, 15 neska, piloto bat egotetikan, igual bigarren bat animatzea. Eta azken urtetan gu lasterketa bat antolatzea itzuli gehala, ukidegu gure lasterketan 30ko zifra bat, ez? 5 okerrezpano 5 emakume piloto atea zinaten, han ere atea zan, eta 25ko piloto, ez? Eta gero ere mu ezberdinetan gaina emakumek, orduan, egi da biderkatu dela, modu oso potentian. Eta nola sentitzen zarete? Nola izan zarete hartuak, onartuak, gizonezkoen aldetik diot? Egia esan denetik aneotea, pilotu bezala nahi tokatu zaiten karreretan eta oso gustoa. Behaien zean, mateitzute iritzia eta saiatzen dira laguntzen, eta geogila da, kanpotikan jendiak beti oso errexitze iteula. Eta gehien bat emakume gustatzen zaie kaina pixkat ematia, baina bestela orokorrian pilotuen artean oso ondo. Agian baita ere, igual lehendik ere respetu bat irabazia zenulako esanet, igual ezberdina izango zen zuk ibilbide bat aukitzakin edo berri, askotan guk hausen hartu da ez, zergatik neskak ez dia pauso emateaz esan dunaz, ekonomikoki, mutil gazte bat ire gertakioke ez, ekonomikoki laguntza hori ez aukitzea edo lokesea, baina gehienetan lotxa da ez, lotxa eta gaizkiten badet eta gauza horietan, orduan, egon dia komentariok igual igoeran batian, neskan baten atzetik iteatik aserretu den gazten bat, orduan esatezu, oindikan pixkatola, orduan nik uste igual lanen perfila ere, aukizun ibilbidean gatik edo etxeko aukizun ibilbidean gatik ere, errespentu puntu hori, norbaitek igual baita ere espektatiba gehiago, baina nik uste igual horrekiten dula errespetatu ni pertsona bezala generoa kontutan auki gabe, ez? Bai, orokorrian bezala, ez? Azkenin emakumiak denian ebai, gaur egun ja, eske kirol gehienetan, geozta indar gehiago hartzen nahi da, eta errespetuare ikusten da handiagoa dela. Zuk Angela Bilariñoren kopilotu ere izan zinen, punta-puntako kotxeta, punta-puntako emaitzak lortzen, alasne? Bai. Han erengan jarri duzu fokua, baina zuk ere egin duzula zure bidea. Baita ni beti detarantza bat egida, nik lehenengo alaba okita amatasun baja maitu arte itxoin behar izan nun, ze urte hartako 2011ko proiektua zen emakume talde bat izatea, eta, niko laneako okei auki arte ez nun nahi izan, orduan lehenengo okerrezpano bilasterketak Ainhoa Sarasuakin inzitun, eta ni martxon inkorporatu nintzen Ñañarriko karrera ez, eta orduan, kotxe txukun batekin hasi ginen, baina, zirkunstantzik alakoak izan zian, kotxe oso potente batekin lehiatzeko aukera auki genuen, eta okerrezpanao lau lasterketa irabazi zituen, binekin, beste bat bezperan amona galdu nun ezin izan unjun, Borjakin atea zan, eta gu irabazten atxu ginean karrerak, mundialekoa izan dako gutzako kotxazo batekin, eta oso gutxietxiak izan ginen. Ordu nik biok 26 urte bete detala urteko alaba bana uzten genituen familikanean asistentzin, eta gu dena ematea jute ginen. Eta guain irudik bilatzen hasi ginean gure lasterketako, da podiuma, ez da hola podiuma, ez zeon koskaik, eta gu ginen irabazleak, eta iskina baten geunden da momentuaten ez da entzuten, kalitatea eskaxalako bideona, baina olaite jot, eta beste lau gizonezkon tartian gu jatzega erdin da, orduan, oharkabian ez, orduan ere, egia da ez, Angela txikitatikan bizitu izan du, orduan, abizena okitzatikan, kotxea onazalako. Ez genuen guk ez genuen iten gora ipatzatik, guk gozatu ite genuen, eta flipatu ite genuen, da karrera bakitza, aldan ondona, talbazan irabaztea biok lehiakorra ginen, eta oso txusenak. Baina egida guain denbora bat pasata esatet jo. Ez zitzaion eman balioik, kristona ingenon.
Baita esan duna, nekez beste garai batzuk egida, esatezan ez, kanpoan Espainian da esatezan mundialito basko, kriston maila zeon. Eta, bueno, gure omei kontoko jau. Ez baina bai, begira da hoi. Bai, kirolean oro esaten da ez da gizonezkoak eta emakumezkoak, bueno, desberdina direla, emakumea beti jotzen da aulago ez, fizikoki, automobilismoan hori ez dago. Genero aldetik eta nabaritzen duzu ezuek ezberdintasunik, kopiloto gizonezko bat eta emakumezkoen artean badago, ez dakit, nabardurarik, emakumea zuzenagoa da, ordenatuagoa da, ez dakit, nabaritzen duzu ezuek. Kopilototan, bueno, entzun dileten piloto asko hiri emakumeakin ateatzen dianak esateute lan atxukunagoa. Izaten dela agotxa ere bai, tonua laguntzen diela, ez dakit, ofinagoa delako, errezago entzuteutelako, bai, nahiago izateutela emakumekin ateatzia, bai, zuzenagoa galako. Bai, asko errepikatzeu, ez? Igual bai antolatzeko garaian, edo behaiei batzutan baita ere ez, nik esaten hona diez, anaizarrenakin aldatu zula eta kanpotik ekarritako kopiloton batekin tola esaten hona, igual, ni baino politiago kantauko, baina nik ezautzet eta badakit nola di joan, eta herritein berbaiot, herritein goiot, esnatu arazio horret, esnatu arazikoet, orduan, bai, baina normalian, bai, doaiak bezala baditugula esatea, ida biologikoki eske kirol gutxienetako, bakarrenetakoa da, berez ez dula ezogarri fisikorrek eragiten. Bai. Egia da gero beste arlo bat ere badagoela, ezta? Eta motor mundua oso sexualizatuta egon dela, ez? Emakumeak askotan ikusi izan ditugu podiunean edo pilotu aterki batekin tapatzen, ez? Apaingarri gisa. Ez dakit zuek emakume izate hutsagatik sentitu duzuen momenturen batean horrelakorik zerbait entzun duzuen edo zein izan den? Bai, eta 2026 da, eta oain gutako batek salto ematen badeu kotxe potente batea, edo Espainiako txapelketa komentaria oain dikanda, pilotoak indiatu da, eta bertzein du norra iristeko. Gizonezko bati hemen etzaio ingo ez, eta hoi entzun denik onduan, eta bai, errealitate bat da ez, gure doai hoiek entzea. Gero bikotezea nahi dezu nahin, baina gizonezko bati etzaio hoi kuestionatzen eta gu seitu onda ez, oin denboraldia hasiko dela, segun zein zenekin hasten dan, lehenengo komentarioa da, ea, zer. Berbikotia gedian. Bai. Tristea da bagero, bai. Sasoi honetan horrelako. Eta gehien bat garapen bat edo ibilbide bat iten nahi dan jendiai, gutxi este bat da, eta esatizu gizonezko bati etzaio kuestionatuko. Bai, ez da galdetzen da, jazta. Baina guri, bai, ohendikan. Zuek, zuengantik entzun behar izan duzue, horrelakorik? Tokatu zaizue? Bai, nik bai. Eta itzuleran bat ipatez, ni azkenean hainbeste urte parte hartu gabeon eta itzuli eta mutil gazte batekin, nik etxien planteatu non. Badakit komentario lehenengoa izangoala ez, eta bai, entzun dut eta bai. Eta nola errealitatea hori da. Bai, izurra guiteu. Bai, inork ez dakalako alde batetik kuestionatu beharrik zure balioa, zein nahi dezun, zenekin zabiltzan, bai, hau errealitatea da. Eta gaur egun ere bai, izan nahi dut, emakumearen presentzia inbeste hasi den honetan ere, oraindik horrelakoak entzutea egokitzen da? Bai. Eta pixkatoi gaztia eta politia dan kopiloto berri bat hasten danean, oilotegi bezala hasten da, hau da errealitatea. Ez guztien aldetikan, baina bai, kuriosa da. Bai. Eta gaur, ni lehengoatzen naiz gaztetan, ne aita karreretan ateatzen zanin, eta karrerak ikustea jute ginean lagunekin, goatzen naiz, kurba batian, pasatzen zinean, leku zaldatzen zinean, ja eozin neskari, txistuka, buiaka, komentario pila bat entzun jugu. Eta ez da xamurra. Gaur egun egia esan, iaspaldinen ez junkarrera bat ikustea, eta ez daki nola da honegoera. Bino, olakoak bizi izan jugu. Eta tristia da. Oso tristea. Lasterketa bat lehen aipatu duzu ez, emakumezkoentzako San Miguelgo igoera hori antolatuta, nondik sortzen da ideia hori, sentitzen da behar hori erakustekoa, oihartzun pixkat izan dezazuen, ez? Ze askotan esaten da, ikusten ez dena badirudi, ez dela existitzen, eta horretarako beharra sentitu zenuten? Berez federazioak deitu zigun, ze federazio ezberdinen kasun bezala automobilismoan berdintasun plan bat egon bertzun, ez? Baldin bazen nola baiteko erason bat, edo jakiteko gure eskubideak eta gure zaintzan nondik enfokatuko zen. Eta berez gero bilera hartan atea zen emakume batzuk zuten proiektua, eta ikusi zen bagaundela
emakume batzuk elkartzeko gogoakin bezala eta bilerak iten hasi ginen. Orduan, bilera hoien baitan, bai probintzitako federazioak eta Euskal Herrikoak proposatu ziguen edo da berez hor dago bat bezala bota zigola, bueno, zuek ikusgarritasuna nahi bazue emakumen presentzia eta zuen balia erakutsi, antolazazue karrera bat, ez? Ikusi karrera bat antolatza zer da, berez hori ondo iruditzen zaiz, zehatzeko lanan perspektiba bat hartzezu, baina pixkat hor dago bezala izan zen, aber kapazak zeaten. Eta zuek hor dago onartu ditzen dute. Hor veterana batzu, oindikan orgullo puntu horrekin, goazen saiatzez, orduan egi da, izugarrizko laguntza auki deula Kastinparro taldia, zonaldian justu karrera errekuperatu duen zonaldeko eskuderi bada, orduan izugarri lagundu digute gizonezko pila batek, baina egi da herriko mutil batek esan ziten karrera antolatuta gero ez, ostra, bi potrokin karrera antolauzue. Bueno, barkatu bi obariokin. Ez, baina, oindikan zalantza puntuoi bazion ez, bueno, gai izango ginen da, laguntza pila batekin, ez dela ez karrera emakumentzako bakarrikan, ez dela guk bakarrik antolatua, baina bai estruktura ezberdinetan ez bakarrikan karreran bertan emakumek egotea, eta gero saia guinan xaxatzen, hor pauso emateko zeudenak edo tarteka karreran bateako irrikazekatenak, inkluso neska bikotek, neska ekipoak izatea, eta netzako arrakasta hori izan zen, ez? Gehien bat neskak hainbeste parte hartu nahi izatea. Bai, nik egia esan egun hortan pila bat disfrutatu nire. Ikustia hainbeste emakume, olako girua, ez dakit, oso berexia izan duzan. Kriston poza eman zian, gaina karrera egia esan oso ondo antolatu da, detaile pila badazka, eta netzako lehenbiziko rally sprinta izan duzan, zenin normalian igoeretan ateatzen itzan, eta oso errex. Aldena oso errexa izan duzan, da eguna tita pasatitzaiten. Ez oso guztua. Kasualidadez, zezuk lehen aipatu duzu ez da, piloto izateak ze gastu dituen, alokairuko kotxe batekin ibili zinen, ze kopurutaz ari gara, gutxi gora bera? Segun, hoi azkenian ikusten zan karreran untzen, zenbat kilometroko tramuak izaten zian, azkenin ze gastua suposatuko zion, baina inskripzioa alokairua eta bar, 1.000 eta piko euro. Karrerako. Lastarketako. Eta gero, irabaziz gero, saritan zenbat berreskuratzen da? Orgulua eta adrenalina ustuka erro bat. Ez da. Ezer. Bino, bueno. Etorkizuna nola ikusten duzu, Nahi ilusio haite, esperet iten nahian lan hau talde bezala, neskan batentzako, igual gure zortoi auki ez duen hor da neskaton batentzako, inkluso nik planteatzetez, ikasketa ibilbidea ere, igual horre neskak txikitatik ikusten matue perfilez berdinak, igual horrea bideratzeu ez, bide hontan adidez, ez dakite Azpeitioz estako neska bat ezagutu dugu bea Bartzelona nahi da ingenieritza arlo hontara bideratuta ez, da hori esatzen du neskenik superro, ez gaina mekanikoa da, ingenieritza ondo da, baina mekanikarik lan eitez bau, pilotoak ez dakako txeik orduan. Arlo ezberdin eta iristeko iten badu transmisio txiki bat, ni horrekin oso pozik sentituko naiz egia esan. Zekaso horrere laguntza beharko litzateke ez, esaten dugun hori behar horietarako mekanikari, nolabaiteko... Erreferentek egotea, ikustea posible dela zu nahi bazu mekanikari, nahi bazu gidari, nahi bazu ekipoko kotxea remolkeakin ematen, ez batxuz ikusten perfil ezberdinetan ez dezu planteature egiten, da igual hori da, ez beti zuk esan dezuna, irudi emakumeana sari banaketatan eta ponpox ikusi, eta ez da ikusi kotxe baten azpin, edo egoera bat solventatzen, orduan nik uste hori ikustea, txikitatik aukera horietan hori ikustea importante dela. Bai, unmentzako behintzat neska gaztetatik anasteko eta eskertuko lukete. Balako irudiak ikustia, eta, bueno, azkenin nire asko balio izan duzen goatzen naiz alaznetaz, goatzen naiz angelataz, naitak kopiloton bat eukizun, eta, bueno, azkenin markatuta uste izuten irudia dia. Eta zetezun Nikolako izan, eta... Bueno, zuek orain bazarete, erreferente. Ez dakit, alasne, zuk seme alabak badituzu. Zuk animatzen dituzu, bultzatzen dituzu. Baina arte ez. Eta lehenengo alaba ukita gero, baina bi urte ez ditunian utzi nun, orduan etzan konstiente gurasoan gurasoan etxean ikusita eta irudimat, baina nola, nik ikusten ez deten disfrutatzen, inbiri pasatzeten, urte askotan karrera eta junez naizin. Igual jarraitzen nun lagunak zemuz, baina ez errez. Baina guain, amasei urte ingotxula alabazarrenak, bai esan diot, etzen nuke karrera batingo, ulertzeko,
zer sentitzen da? Amai ze gustatzen zaion, osabai ze gustatzen zaion, gaina nire oso iguala ikuste zentzu hortan, da ikuste bai fundamentuz eta gero gustatzen zaiola, orduan. Ez dakit oso ondo iteten hori esatian, ez dakit gero bere jai ondo irudituko zaio, no ez? Baina igual hori puntu baten ikusten naiz, nahiko nuke, behin probatuko bazenu, jartzeko pixkat eta ikusteko zer dan guen gantxatze gaituna. Bai, jakitia zer dan, ze sensazio bizitzen dituzun, da, bueno, azkenin segun zenekin ateatzen dan, oso bakin atatzeko aukera baldin baka, hor binkulo oso fuerte bat itzen da. Probatzeko gogoz dagoenari, ze esango zeniekete, zer sentitzen da? Nolakoa da adrenalina hori? Ezin da saldu. Ez, oso zaila da, oso zaila. Ba, segun, egia da konfiantza berdezula, pilotuakiko konfiantza berdezu, ze bestela oso gaizki pasa posilezu. Bino, konfiantza baldin badao eta gauzak argika baldin batzuzu, sensazioa zoragarria da. Bilotza tope eta minutuak izaten dira mundu bat. Eta gero kontrolak lotzen di pixkatu balo gainez, igual heldugo itzuli naizenean kontura honaiz, bai adrenalina tximeleta puntu goizetik zaude, igual ez da urduri askotan, segun ze karrera edo ze helburukin ateatzen, baina bai nahi gustatzen zait olako egoera estremo bat, abiadura hortan, tensio hortan, kontrolatzea bezala bukatu eta esatea. Igual da, denbora, hobeto da nian, hobeto, Nire irabaztia gustatzait. Baina esatea, eharkin dut. Osea, ze ondo indeun, bukatzea tramo bat, eta batzutan bukatzetzen bezala, hitz itxusin bat esan ez, baina, hau, eharra, Oida, eta jasota, kotxea oso igualdin bada gaina jasota faltzea zoaz, lehen parranda boin jagorputzak nahi behintzat, eskasustei doino, zaila da esplikatzen. Zuk santzuna, lanak, azkenin bakotxa bere lana azka, pilotua bere lana azka, eta zu kopiloto bezala zure lanak. Eta ikuste baldin bazu, zu kantatuzuna eta pilotuak eskentzun indizula, ze hoi nabaitu iten da. Osa, kantatzen nahi izan bezala pilotua entzuten nahi zaizula. Dantza bat ez dela. Bai. Koordinazioa da, eta esatezu, ze ondo indeun. Ze gustazua, benga, beste buelta bat. Bueno, oso gustora gaude, zuei entzuten, amaitzen hasi behar dugu, ez dakit esateko zerbait geratu zaizuen, badukazuen azken mezurik, aipatu duzuez, bikoiztu egin dela, emakumezkoaren presentzia, punta-puntan aritu zarete, orain hamarkada batzuk, hortxe segitzen duzue, taldeak osatuta, emakumezkoak bidea egiten laguntzen, azken mezu bat. Nire bat esan dezun arira ez, inguratu nahi duna etorri. Osa, laguntzeko gare, baitare horrez, batzuk heldu gogeanak edo laguntza hortatikan edo, etorri ez gelditu prau gabe, edo ez lotxangati behintzatez izatea, baliabidek batzutan, lizentzioalko pilotona ez dakitzen baten da, 200 euro bueltan da, arropak utzi behar dela, utziten geha, orduan badaola, saretzeoi eta emakumeak automobilismoan bezala Instagramen taula gaude, karrera eta jutenak izenak bilau ezko gaur egun saretatik eman dezake pausoi, baina ez gelditzeko... Animatzeko. Bai. Animatzeko, ze kriston esperientzia, eta aukera baldin badao, nolapatxe lortu albaldin baute karreran ateatzia, gulagunduko jegu, animatzia, bai. Bueno, apuntatu izen hauek, Alasnea Palantza, eta Zapirain eskaek benetan mil esker, gure gonbidapena onartzeagatik, eta hemen bazuen esperientzia kontatzagatik, segi ondo. Eskerrik asko.